ni etorre baina lan airean zerbait esan du. Bueno, alde batek egiten zera olentzero. Gaur egun olentzeroa nola agertzen den badakigu eta hori errespetatu dugu. Ez diogu. Bueno, olentzeroren formatako bat erabili dugu. Baina aspaldiko garaiko olentzero hori, ikusiko zen duten, aspaldiko, denbora zarreko olentzero hori nolakoa izango zen, hor ere, pixkat adosten egon du ginean, baina haun, bazeon, neolitikoko gizonaren karikatura bat bazeon egina. Beste liburu gehiago egin dira eta marrazki gehiago eta idea bat baren eukan, gaina apuntu bat egin ez konturuki. Zaitu ginean, oain arte zegoen ikusten, eta baitaren marrazki ikusten. Ginen puntu zentruan eta haitu ginen ikusten, abertze olentzerok izan du zer zegoen idatzia, eta baitena kontu neuki du. Eta marrazkiak ere bai. Oin dela gogoratuko duzute gaina, oin dela 20 bat urte edo Alpetan gizon bat azaldu zen gelatua. Bere jantzita guzi, eta niretzatu izen bat, referentzi bat. Azaldu zen behar zituen gauza guziekin. Erraminta eta hotzerako eta berorako eta janari eta dana zeugan gainean, baina gelatuta. Erdi karikatura eta erdi dokumentazioari jarraituta zeri heldu bagenokan olentzerekin. Hortik olentzero.